Kaixo, egun ondenoi, ongi etorri bigarren digitaldi honetara. Gaurkoan, dakizuenez, hilabetean mintegi bat edukitzen dugu. Mintegi horiek daude oinarrituta pixkat digitalizazio planaren barruan. Beti bezala, ikaslea izango da gure plan guzti honen erdigunea, eta hortaz gain, irakasleak, ikastetxeak, azpiegiturak eta eredu aurreratuen inguruan ere arituko gara. Gaurkoan ikusten duzuenez eta hemendik aurrera saio guztietan interpreteak izango ditugu, zeinu hizkuntzako interpreteak izango ditugu gurekin. Gaurkoan Amaia Eguren Gongeta eta Janire Martin Vega izango dira interpreteak goizeko saioan. Gure 6 hitzaldiak hor ikusi ditzakezue. Bakoitza dago joan zen hilabetean aurkeztu genuen dipkomedu marko horren barruan, jorratuko dute bakoitzak marko horren atal bat. Orain arte, joan zen markoa jorratu dugu, markoa saldu zitzaizuen joan zen digitaldi honetan, eta gaur hidu tokatzen da, irakaskuntza diseinu unibertsala, barkatu. Goizean gabiz goizeta. Diseinu unibertsala. Hau zuzenean dago lotuta ikasleekin, ikasleen ahalduntze horrekin. Gaur ikusiko duzue ze aukera ematen dituen teknologiak benetan gure ikasgeletan daukagun aniztasun horri, askotan erantzun duin bat ematea, eron bat ematea zaila egiten zaigun horri, digitalizazioak nola lagundu gaitzakeen lan horretan. Eta horretarako egingo dugu hitzaldia eta bitartean nahi baduzue jakin dezazuen. Bai txatean, YouTubeko txatean, partekatu ditzakezuela zuen kezkak ero zuen galderak, horretarako kontutan hartu, logeatuta egon behar zaretela Google kontu batekin. Logeatuta ez bazaudete, ez dizue ematen txatean parte hartzeko aukera. Baina logeatu ezkero hori ikusten duzuen bezala, pantailaren eskubialdean, edukiko duzue hori egiteko aukera. Horretaz gain, Twitterra ere erabilgarri dago. Eta orain, utziko zaituzte, Asier Astigarraga Zelaiarekin, bera hizkuntza irakaslea da, hainbat ikastetxeetan zuzendari bezala aritutakoa, eta gai honetaz asko dakina. Egun on, Asier. Eskerrik asko, Arrate. Hemen banago ez da Arratek esan dagoen bezala, asko dakidalako hiduren gainean. Azken batean irakasle soikoan naz eta ikastetxetik nator. Hemen digitalizazio proiektuarekin lan talde bat ari gara lanean, eta ikusten duguna da irakasle gisa eta digitalizazioaren esparru honetan ezinbestekoa dela halako ikuspegi batzuk edo halako geruza batzuk jartzea, ezta? Orduan, hiduren ikuspegi hau edo hiduren geruza hau gure lehenengo aipamen izatea, nik egizan oso egoki ikusten dut, eta apur bat niretzako da harrigarria ni neu hemen egotea hiduren gainean hitz egiten. Zergatik ikastetxe guztietan ditugu, hezkuntza bereziko arduradunak, orientatzaileak, halako kasu bereziekin lanean ari diren tutoriak edo jantokiko arduradunak, hezitzaileak, laguntzaileak, eta hor badaukagu beste zelan esan, izartegi handi bat. Eta izartegi horretan unibertso handi baten barruan ditugu
hezkuntza bereziko eta aholkulariak, logopedak, fisioak, terapeutak ere aipatu nahi ditute beren beregimen, eta horrez dira dakienak. Ni hemen nator, digitalizazioak dakarren behar horretatik, eta guztiz konbentzituta hau derrigorrezko kontu bat dela. Bueno, eta hasi baino lehen, filologoa eta nazenez, digitalitza aipatu nahi dut. Eta hemen rebindikazio txiki bat egin nahi dut. Segurantzean kasuen 90% digital hitza aipatzen dugunean, hau zen. Esaten dugu. Kablea, ordenagailua, txipa, aparatua, sarea, wifia, hau ez dabil, gaur ditu behar dut, eta hori. Bueno, hori oso ondo dago, eta egizan bada, ezinbesteko esparru bat, eta lanean aritzeko hori behar dugu. Baina ni digitala aipatzen dudanean hauze aipatzen dut. Dano ditu gure klasetan, momentu honetan, edo gehienok, halako proiektore batzuk, eta arbel zuri baten gainean erabiltzen dugu hau, eta askotan kasurik honenetan hau. Horren, digital niretzako hau izango da. Horren, mesedez, akordatu, hitz hau erabiltzen dudanean, esan nahi horrekin erabiltzen dudala. Besteak endu barik ere, baina hori ere bada digitala. Nik ikastetxean, neure ikasleekin eta neure lanekin aurrera egiteko, behar ditudan tresneriak. Lehenago arkatza eta izango zen, edo liburua, momentu honetan beste tresna batzuk. Bueno, bien bitartean, hitz egiten duen bitartean, hor badaukazue QR bat. QR horretan apurka-apurka, hor daukazue horria, slido.com, eta hor badaukazue kode bat. Konektatu apurka-apurka, eta ikusiko duzue txikian bitean, aldian, eta termika ondo badabil, ze badakizu hemen beta permanentean gerela eta gauza guztiak dindigiz ditugula, horratzekin, baina dan aurrera bada, txikian bitan agertuko dira gauzatxo batzuk, ne badituzu parte hartu, teknologia ondo badabil ondo egingo dugu, eta bestela aldan egingo dugu, ez barritu. Eta nire alein dukonaz ez barritzen. Horren hor daukazue, slido.com, eta kodea, sartzeko kodea, 5 bederatzi 2 bat. 5 bederatzi 2 eta bat. Bueno, orduan hasiko gara, sartuko gara apur bat, gaurko jardueraren muinean sartuko gara. Gogoratu, aurrekoan oso ondo azalduta auki duzue, zein dan guk lanerako eukiko dugun marko orokorra digitalizazio mundu honen barruan, eta hor gogoratu 6 alderdi landu beharko ditugula, 6 alderdien lanketa honen ondorioz jasoko ditugu gainera akreditazio batzuk, eta hor kolore urdinez edo azulez, 5. atal horretan daukazue ikasleak zelan ahaldun du, ikasleak nola ahaldun du. Bete-betean dago lotuta gaurko gaia, iduren gai hau, 5. atal horrekin. Ordan hau ezautuko duzuia dagoeneko, Europatik datorkigun DIRCOM-PEDU edo irakaslearen jardunarekin ikastetxean lotuta dagoen DIRCOM-PEDU eredua da. Hor egon lasai, danak ari gara betan, Bruselasen ere betan ari dira. Orduan, DIRCOM-PEDU zahar batetik, DIRCOM-PEDU berri batera pasatuko gara. Nobedadi izan zen, aurreko hilean, urrietan, bat batean, ateioka euki dugu eredu berri bat. Orduan, ez naztatu, ez larritu, ez azaldatu, aurrekoa eta oraingoa oso antzekoa dira,
Horren arabera egingo ditugu gure lanak eta jasoko dituzue beharrezko azalpen guztiak. Bueno, gai honekin ari garela, gogoratu edo eduki beti presente, eduki beti buruan, eskakizun bat edukiko dugula eta laster gauzatuko dela eskakizun hau, ikusiko dugu zelan, eta behin B bat maila da irakasle gisa aitortu beharko dugun maila. Euskerarako danok aitortuta daukagunez, C bat titulua edo batzuk B bat, edo bardin akreditazio hauekin be, ohitu egin beharko dugu, eta oraingo honetan, eta badakizu Europatik datorren eskakizun badela, gure lankideen ehuneko handi batek akreditutu beharko dugu hau. Orduan, esparru honetan azpiatalak edo zeintzu diran, batetik irisgarritasunarekin eta inklusioarekin lotutako elementuak. Beste alde batetik, ikasketaren, ikaskuntzaren, irakaskuntzaren desberdintzia eta personalizazioa. Ikasleen konpromiso aktiboa zelan eragin ere, akreditatu edo nolabait eragin beharko dugun esparru bada. Eta azkenik, eta hau da berritasun esaterako, urrian jaso genuen berritasun bat, urrutiko ikaskuntzarekin edo deitu nahi duzuen bezala blended learning edo ikaskuntza hibridoa edo mistoa nahi duzuen bezala deitu. Eta hau bete-betean uste dugu lotuta egongo dela pandemia girotik datorren beharrekin. Esparru horretan ere urrutikotasunean edo guk distantzian irakasle moduan egin beharreko lan horretan ere gure urratsak adierazi beharko ditugu eta baieztatu egin beharko ditugu eskatzen jakun formatuan. Banan joan da, konturatuko zarienez, gehienok edo askok ibilbide hau eginda edo erdi eginda daukagu. Ibilbide horretan, bide horretan hasia gara danok. Eta ondo egongo litzake apur bat konturatzea edo ikustea zein esparrutan edo zein ataletan daukadan nik egin beharreko edo bete beharreko lanketa bat, ezta? Hor, irakurtzen baduzue, batetik teknologia digitalak hautatu eta erabili egin beharko dugu. Gai izan beharko dugu hautatzeko gure ikasketaren diseinuetarako. Eta diseinu hauek egiten ditugunean, buruan eduki beharko ditugu beti, aurreikusi egin beharko ditugu beti, ikaskuntza jarduera inklusiboak. Eta baliabide eskuragarriak. Zelan garatu gure ikasleen beharren eta gaitasunen arabera. Eta nahi baduzue, ikasle bakoitzaren beharren eta ikasle bakoitzaren gaitasunen arabera. Hau ikusiko duzunez, bete-betean da, hiru. Bigarrenez, hainbat teknologia digital erabili beharko dugu edo erabiltzen dugula ziurtatu behar dugu, bai irakaskuntzan eta bai ikaskuntzan banakako beharretara egokitzeko. Lehen egin esan dugunez, gaurko tresneria gainera digitalizazioak bide asko eskaintzen ditu bereziki, beregi ikasle bakoitzari dagokion, une bakoitzean dagokion beharra betetzeko tresnak eskaintzen ditu. Horren halako tresnerietan eta halako jardueretan gure burua formatu eta gure lanak eta egokitzapenak egiten hasi beharko dugu. Hirugarrenez, erakutsi beharko dugu teknologia digitalak hautatzeko eta erabiltzeko gai garela. Hau da, ez bakarrik ezagutzen ditut edo noizean behin erabiltzen ditu, baizik eta modu konsientean hautatu egiten ditugu. Zertarako, ikasketa diseinuetan ikasleen parte hartze aktiboa sustatzeko. Ikasleak
eragiteko. Hau ere oso importantea da. Batez be, ikaslaren beraren ibilbide, ikasi ibilbide horretan bere izan daiten, bere ikasketa prozesuaren eragile nagusietariko bat, ezta? Kontziente gainera. Orduan, hori modu aktiboan, ikasle modu aktiboan zelan mugitu, zelan eragin, ikasi beharko dugu, eta bai banaka lanean ari denean, zein taldeka, eta hori importantea da, taldekako eredu horretan. Lau, erabili beharko ditugu baita tresnak eta plataforma digitalak. Zertarako urrutiko planteamenduak egiteko, ez modu sinkronikoan eta ikasgelan bertan, baizik eta modu diferituan egodozue, eta ikastetxetik etxera, etxetik ikastetxera, edo, hau egizan, ezagutu dugu danok, zoritxarrez pandemia dela eta ikusi dugu honetan ere ikasi ditekela sartxo gaitezta. Orduan, urrutikotasun hau edo eredu hibrido honetan ere, gehienok derrigorrean hainbat pauso emonda egongo zarie, baina, hau integratu eta gure eguneroko jardunean eta irakasle lanetan martxan jarri beharko dugu. Orduan, markoaren arabera, hemen dituzu apurtxo bat, zer izan daiteke erabilera horren indizea, hor daukazue, irisgarritasuna eta inklusioan, jakin beharko dugu tresna digital desberdinak integratzen, helburuaren arabera, diseinua, egitura eta hizkuntzak ere eskuragarriago egiten, egokitzen. Personalizazioaren esparruan, autogidatutako ikaskuntza hori sustatu, gaur egun ditugun tresna bitartez, hor dituzuen jardueretako reproduzio zerrendak, sortu, praktika jarduera desberdinduak garatu, banakako iritzi edo automatizatuak ere. Hor badago datuen inguruko ere guztiak eta bat importante izan daiteken ez da. Ikasleen konpromiso aktiboa zelan erakutsiko dugu, wikia, ez dakite gogoan dituzuen, gari batean badan osatu ginen wiki egiten filosofia horrekin, eredu partekatuak, kolaboratiboak, ikuspegi kooperatibotik egindako jarduera horrek, ezin bestean. Bat gara, baina gizarte gara. Orduan, horretan ere, tresneri hau edo digitalizazioak eskaintzen daban mundu hau barneratu eta gai egin beharko dugu geure burua balako lanetan aritzeko. Eta gogoratu, hemen talde ikuspegia ere importantea da. Eta azkenik, urrutiko ikaskuntzaren mundu honetan edo eredu hibriduan, hasia gara danok, baina biden bitartez gauzatxoak egiten, sare sozialak hor ditugu, hasia gara, baina gehiago integratu beharko ditugu ere gure jardunetan, edo ikasleek eta irakasleen artean ditugun harremanetan, edo gure proiektuen bitartez eratutako produktuetan, ikasketako baliabideak sortzen eta hasi beharko dugu, gogoratu horre baditugula ere honetako interakzioak eta jarduerak eratzeko plataformak edo esparru virtualak. Hau dira binipein gure akreditazio horretan edo gure digitalizazioaren esparru honetako gaietan erakutsi beharko duguna. Eta apurra buruz errepasatu badituzue gauzak ikusiko zenuen zutariko askok, gutariko askok, baina hemen gauza asko eginda ditugula. Behar bada ez modu arautuan, orain ere honekin gauzak arautu eta finkatu eta ildo batzuen arabera egin beharko ditugu, baina konturatuko zarienez, ibilbide egin daukazue, eta konturatu zarien behar izan dituzuela edo esparru batzu behar dituzuela, horretarako
egongo da gure digitalizazio plana. Orduan gogoratu, hemen irisgarritasuna da, behin hemen landuko duguna, igual iduren ikuspegitik, baina bai personalizazioaren parte hartzearekin lotuta eta aurritu ikutasunarekin lotuta, hor elementu asko dantzan jarri beharko ditugu, maila honetako ezagutzak edo batez ere praktikak akreditatzeko. Bueno, filologoa naz eta galdera bat, hor eukidozue QR-a eta animatzen zaituet hemen parte hartzera. Hor eukiko dozue zuen pantailatan, dagokion marka eta sarrera. Gogoratu slido.com eta kodea da 5-9-9-2 Euskalduna gara eta gaztelaniaz oraindik ari dira diskutitzen diseño universal del aprendizaje edo diseño universal para el aprendizaje den. Bueno, guk hemen euskeraz nazte handiago daukagu. Zuok zer proposatzen duzue? Ikasketa diseño universala, komentzitzen zaitu edo, ikasketarako diseño universala gokiago ikusten duzue. Edo ikasketa eta irakasketa integratu behar dugunez, ikasketa eta irakasketaren diseño universala. Edo ikasketa irakasketen plurales, aita, amen, horretako, filologo kontuekin harinaz, parkatu. Edo zer, bueno, hor, humorea badaukazu edo gogoa badaukazu edo aksesibilitatea badaukazu, hartu zuen telefonoa eta eskertuko dugu zuen eritzi ere, euskera finkatuko dugu erabileraren bitartez. Horren gogoratu slido.com eta gure kodea 5-9-9-2. Bueno, itxarongo dugu hemen segundotxo batzuk, hemen jente ari da, ikusten duzuenez, nahiko kompositibo gara, hitzen komposizioaren aldeko joera nagusitu da, ikasketa diseinu unibertsala, hemen ez atzizkirik ez ezer, peklinabiderik ez ezer, bueno, erizkidea da, eta ikusten da, ez da, zuen eritzea igual kontuan hartu beharko dugu. Ia gara euskaltzaindiak arauetan zer dinoen, baina, bueno, gu proposatuko dugu. Jarraitu nahi badozu horretan, eta, hor daukazuen, badakizuen daukazuen, bintzet alduzarienok, telefonoaren zintokitan daukazuen, badakizuen. Nizuen boimenarekin aurrera egin dugu. Bueno, orduan, azken gure erabakiaren arabera, ikasketa diseinu unibertsalaren gainean, 3 lau zertzela da emoten aleginduko naz. Badinotzuet ni neuenaz honetan aditua, ni irakasle gisa esaten dodaz hemen esan beharreko gauza. Adibide bezala ekarri dut, jakingo dauzuenez, transmisio hau berritzegune nagusiki da, eta hor fondo gorrian daukagu, orain urte batzuk berritzegune nagusi hau dago Elexabarri edo Lejabarri ikastetxearen apupillo, euren egoitzaren barruan bizi gara, euren esker. Eta hor, eskerreko aldean zuen pantailatan fondo gorriz daukazue, aurreko mendearen 70 hamarkada horretan egon zen sarreraetariko edo bat ikusi zu estua da, ate bat dago, metalez beteta dago, mailak gero ez dakit hor ikaragarrizko aldasbora handia. Esan sarrera nagusia, baina ikusten duzuenez planteamentua horrela izan. Hemen menditxo baten magalean dagoz, eta egizan salbatu egin behar izaten zidan aldapak, eta hau izan zen momentuan arkitektuak emondako soluzioak.
Fondo berderen gainean dituzu ja gaur egunean ikusten direnak, Uriolen ostean, Uholden ostean, uste dut egoitza honetan egin zirela berriztatze lan batzuk, eta, bueno, ez da larra ondo ikusten, ze azken momentuan egokitu egin behar izan da aurkezpena, ikusten duzu, ja, eskailera edo mailak ja luzeagoak, ja, eskua jartzeko, ez dakit, euskarri batzukin, Eta gero ikusten duzu ondoan, ja, pistatxo bat eginda dagoela, kasi eskaldestri bada, ze beti ikasten da, eta gora do, eta gora, eta gora, eta gora, neko obra komplikatua da, arrapala bat, eta hemen ikusten duzu ikuspegia zelan aldatu da. Behan jarri dutzuet gure eskolakoek, Paulo Freiren omenez, lema moduan erabiltzen da ben esaldi bat. Eta guztiz lotuta dago kontu honekin, ezta? Inklusioa hemen dago inklusioaren konzeptuaren oinarritariko bat, beti esan ohi da, konzeptu hau arkitekturatik edo oinarrizko diseinutik datorrela. Danontzako ezagun izango da. Gaur egun guztiz asumituta daukagu, gurpildun aulki batekin, edonok daukala eskubidea edonora sartzeko. Eta hori ja, orain 40 urte behar bat esan argi ikusten, gaur egun oso argi ikusten da, ibilbide hori eginda daukagu. Orduan, ibilbide hori arkitekturarako edo barrera fisikoetarako, oztopo fisikoetarako barneratuta daukagun moduan, berdin barneratu behar geunke bizitza osoko esparru guztietarako, eta guk irakasle moduan edo ikastetxeetako, komunitateetako kide bezala barneratutako kontzeptu bat izan beharko litzake. Gu guztiontzako gara irakasle, eta kito. Bueno, orduan, arrapalaren kontzeptu horretan jarraituz, hor atzean daukazu gurpildun aulki baten etortzen dan zara, gure lankide bat, baina gero hor aurreko aldean badago mutikotxo bat, txikitxoa dana, oraindik problema dituenak eskailerak eta mailak igoteko, eta gainera normalean ez dauka gogoan dirik etortzeko, orduan tripetako minet izaten du, eta eskaileretatik ez da joan nahi, orduan arrapalatik joan behar da. Bere ama dago apurra desesperatuta atzean, baina umearekin joan naz. Edo normalen asko mugitzen den atzen daukazue kolore urdinez, asko mugitzen den pertsona bat, beti pelota jauzi eta eskaileretatik bajatu beharrean edozein irtenbide bilatzen dena. Bere aitita eta mama ere etorriko dira eta eskailerak igoteko problemak izango dabe, orduan arrapala erabiliko dabe. Hor Abdelkabiar da gure atezaina, eta atezain horrek orain daukago gogoan, gaur garraiolaria datorrela sorioneko portatilekin, eta gurdia erabili beharko dau portatileak kargatu eta ikastetxeraino igoteko. Hor, kirolari bat badago, esgintzia bat egin dago, apur bat bihurtu egin dago orkatila, eta normalean oso harin igoten ditu eskailerak, baina gaur edo egunokaz arrapala erabili beharko dago. Eta hor aurren daukazu Asier, eta Asierrek ez dau nahi. Eskilarik igon eta arrapala bidez ibiliko da. Orduan, inklusioa ez da karitatea edo ez da mesedea, inklusioa da guztiontzako mesedea, edo guztiontzako behar izan bat, edo guztiontzako betekizun bat. Azkenean honen onura, dano jasotzen dugu, ez balizko beharra daukan batek bakarrik. Bueno, hemen ezagunak izango dituzue irudiok, Garbinen Larraldek egindakoa dira, eta hor daukazue oso modu grafikoan azalduta, urteotan, esparru honetan, egin dugun edo egin izan dan edo egin daiteken ibilbidea, eta, esan digun inklusioaren kontzeptuaren azalpen bisuala, ezta?
Ikusten duzunez, lehenengo fasea da bazterketarena. Gizartea burbuila batean bizi da, baina burbuila horretan bizi garen danak eredu batekoak gara, molde berekoak, molde batekin egindakoak. Molde horretatik kanpo dagoena ikusi ere ez da egiten. Orduan, molde barruko jendearentzako egiten dana eta besterik ez. Bigarren pausu bat izan daiteke segregazioarena, hau da, bestea edo moldeko aztan ikusi egiten da, beste burbuila bat egiten dugu nahi baduzue horrekin, eta bakoitza bere munduan, bakoitza bere burbuilan, igual kutsatzearen bat edo gertatu daiteke dugu badakigu zer dakigu, orduan, bueno, han dagoz, han daude, hemen gagoz, hemen gaude. Horrela da planteamentua. Hirugarren pausu bat izin daiteke integrazioa, hau da, bale, ikusten ditugu, burbuila horretakoekin bat egin nahi dugu, baina mobitu daigun besten burbuila gugana. Hau da, gure ganatu egin daigu zan, gu geun modukoak izan daitezan. Eta da, beste planteamentu bat ez da, berba da, orokorrean, igual, fase honetan egon gaitekez ez da. Bueno, laugarrena da, proposatzen dana, eta batez ere, ikasketa diseinu unibertsalak, inkestak aldatu esparo emaitza, konposizioarekin jarraituko dugu. Ikasketa diseinu unibertsalak behin eskatzen dagoena da, inklusioaren begira da. Hau da, irakaslea gara, kasu honetan, danontzako. Gure ikastetxeko atetik sartzen den edonor da gure ikasle. Eta, hau badakigu ez da erraza, baina behintzat buruan hori badaukagu, beti egongo da zerbait egiteko, beti egongo da, heltzen eskaren toki bat edo betetzen ez dugun esparru bat, baina hau izan daiteke hildo egokiena, ezta? Orduan, eredu honetan ez da petatxerik egin behar. Hau da, normalean beste ereduetan gauza normalak egiten dira, eta normalak ez diren gauzak txertatzeko petatxeak egiten dira, gehigarriak egiten dira. Kasu honetan, kasu honetan egin behar duguna da ahalik eta begiradenik zabalen hartu, eta horretara aurrikusita eta eginda eukiko ditugu hainbat lan. Eta, esan dugun transformazio lanetan edo egokitzapen lanetan edo dana delakoetan ez dugu denborarik galduko. Orduan, proiektatzerakoan lan handiago eskatuko dago, baina epe luzera rentableago izango da, eta gero, beti irakasle moduan, eta esan digun, ikuspegi humanistatik lan egiten dugun, profesionalak ikusi behar duguna batez ere da, zer behar da, ezta? Gizon eta emakume moduan, zer behar dugun, gure taldeko guztiek zer behar garen. Orduan, orain arte, erdiko gunean asko fijatu gara, moldean, gurea izan da media matematikoa, edo median matematika dienaz, baina beti erdiko edo media, erdiko notak mediak eta ikasle estandarra eta era horretako gauzak markatzen ibili izan gara, ikasketaren estandarrak da askotan erabili ditu, ezta, gure hizkuntzan. Eta, hori ondo dago, segi esan, erdigune hartzen da. Baina, media horretan bakarri fijatu eskero, alboa galtzen ditugu. Eta alboetan, askotan, gauza interesgarria gertatzen dira. Gure taldeko matematikoak dinozku, mediana da lehitza. Ordan parkatu, mediana filologo moduan eitortu mea culpa, eta mediana da. Orduan, mediana horretan zentratuta bagagoz, ikusten duzue erretratua lusangagoa da, eta alboetan
bai, esan digun, ezkerrean zein eskuman edo bai behan zein goian, gauza galduko ditugu, eta askotan gauza interesgarriak ikusten duzuenez, ezta? Bueno, hori da, apur bat barneratu edo guk, iduren eredua proposatzen dauan ikuspegia. Gauza teknikoetan enaz larregit sartuko, eta gainera, zuotariko askok, dipaino asko begiago dakizue. Hemen, hiru lau sartzela da baino ez. Gainera badaki, zuotariko askok eukio duzue honetan formazioa, aurten bertan koral izondo ere gure arten egon da, eta zuotariko askok seguren ez, beraz bat egingo zen duen, orduan, autoridadeak hor dagoz. Hemen bakarrik esan, gai guzti honek eta arkitekturaren inspirazioarekin etorri ziran eredu inklusiboak, Ameriketako CAST izeneko erakunde baten inguruan antolatu ziren, eta uste dut orokorrean, gehienak edo, baitortzen dautza erakunde honi, esan digun, ez dakit lehentasuna edo eredutasuna edo erreferentzia izatearena. Hor daukazue, eurak markatutako eredua, eta ikusten duzuenez, kolorekin jokatuko dugu hemendik aurrera. Hau da, behar da, importantena, edo, barneratu beharreko orokorren elementu bat. Kolore berdearekin markatzen dabe konpromisoa. Morearekin errepresentazioa. Eta urdinarekin, azularekin ekintza. Orduan, printzipio nagusia zeintzu dira, ahalik eta eredurik gehien eskaini behar dugula. Kasu honetan irakaskuntzarako 3 arlo hauetan. Konpromisoan, errepresentazioan eta ekintzan. Eta honen arabera, neurozientzia bitarteko dela eta eratu dabe halako egitura importante bat, mekanika importante bat, eta mekanika honetan nik bakarrik aipatuko nuke gauza bat. Halako teorietan, printzipioak eta oso politak izaten dira, inspiratu egiten gaitue, baina gero askotan gero gauzatzen maila edo plasmazioa errealitatean ez da gertatzen, ez da. Hemen daukagu teoria eta zientzialerik eta egindako sare neuronalen eta halako azterketa sakonen teoria. Gero daukagu zalako printzipio nagusi batzuk, hildo batzuk, oso inspiratzaileak eta direnak eta nirozunak, oso ondo antolatuta dauzenak, baina hurrengo pauso ere badaukagu eta da, zehaztuta daukagu zer egin daiteken gauza konkretuetan, jarduera konkretuetan, ekintza konkretuetan. Orduan, ikuspegi dau batez ere, zuen horren azpimarratu nahi neukena. Teoria bai, eta oso polita da, baina hitzak bakarrik ez. Gero, gauzatu egiten da, egintzak konkretuetan. Orduan, ikusten dozuenez, konpromisoaren esparruan hori da, ahalik eta gehien, egoerarik ahalik eta zabalenak diseinatu behar ditugu konpromisoa lantzeko, ikaslea bera arduratu daiten bere prozesuaz. Orduan, hemen batez ere fijatu beharko gara edo ikertu beharko dugu zergaitia, zergaitik ikasten daban ikasle hori. Ikasle horrek ikasteko zergaitiak landu beharko ditugu. Eta helburua zein da, xedea zein da, ikasle gogotzua eta motibatua parte hartzailea lortzea. Bigarren zutabe horretan, errepresentazioaren esparruan berdin ahalik eta errepresentazio bide eta bitarteko eskaini behar ditugu. Zein da hor gure muina edo aztertuko duguna, zer ikasiko dagoen ikasle horrek. Zer hori lantzeko ahalik eta hildorik aberatzenak eta anitzenak eskainika beharko ditugu. Eta horrek zer lortu nahi dugu? Gure ikasleak bitartekoak izate eskuartean eta ezagutzak ere izatea. Eta hirugarren zutabe horretan
ekintza eta representazioaren eta espresioaren zutabe horretan, alik eta biderik gehienak eta ugarinak eskaini beharko ditugu, eta hor, nola, zelan hori da landu beharko duguna. Ikasleak zelan bideratu behar dagoen bere produkzioaren emaitza. Zertarako, lortu nahi duguna da, ikasleak eduki daian estrategia bat ikasteko, zeden arabera jokatu daian, hau da, ja bere ikasketa prozesu horretan konsiente izan daiten. Orduan, laburbilduz eta hori, hizkuntzako irakasle triste batek egindako alan sintesian, hemen daukazue sakonean oso zabala eta dan eredu baten laburpena. Orduan, KAST honen ereduak dakarrena da, 3 printzipio lantzen direla, 3 zutabeak da, ugaritasuna eskatuko daben esparru horrek, 3 dira, gogoratu, berdea, urdina eta morea. Gero, printzipio bakoitzean markatzen dira, esan daigun 3 fase, hau da, sarbidea zelan gauzatu behar dan, esparru bakoitzean eraikitze prozesua zelan egin behar dan, eta azkenean barneratze prozesua zelan egin behar dan, horrek esaten deitzen ditugu edo deitzen dira jarraibideak, 9 jarraibide dire guztira, eta gero ja verifikazio puntu batzuk, hau da, jarraibide bakoitzarekin guk apur bat ikuspegi honetan gauzak nolabait ondo egiten dugula ziurtatzen ditugula, checklist batzuk, tailer baten legez, verifikazio puntu batzuk markatzen dira. Eta gero hurrengo pauso eman da ere, askotan ja adibide konkretuak eman da. Orduan gogoratu, 3 dira printzipio nagusiak, 9 dira jarraibideak, oda 3 bider 3, uste matematika horretara heltzen nazela. Eta gero 32 verifikazio puntu. Bueno, orduan, animatzen basarie, egingo zonkie erantzun, hemen daukazue itxonengo dago apur bat, badakizu gainera hemen emisioaren eta zuok hartu bitartean alako dekalaje txikitxo bat alde badagoela, orduan, hitzez eta ez dakit bete bargo dan tarte hau, baina ikusten dugu ja, heltzen hasi direla erantzunak. Ia da hemen. Nor dugun irabazle, irabaziko duzuena da, irakasle gisa gure aitortza. Bueno, hasi zaria sartzen, apurka-apurka, hemen ja bueltan ikusten ditugu. Jarraitu zuok, ez da gehiagiek luzatzarren tarte hau. Bueno, orduan galdera zen badira verifikazio puntuak, ez da behar bada galderarik importantena, baina, bueno, ia ikasleari egondan, edo ez da askotan honetako galderak egiten ditugu trampak, ez da? Eta, bueno, uste dugu honekin ikasleak asko ikasi duela. Ez dakite ezagutza handirik hartu dozuen, baina ikusten da, uneko handi batek, uneko 80ak hasi, hartu duela datu hau. Datu honekin zer egin daiteke, ez dakit. Tabernan lagunekin komentatu eta 3 verifikazio puntuak 32 dira. Bueno, oso elegante da kontu hori. Bueno, aurre egingo dugu, Maite, bazu txapeldun, 4 segundu baino ez duzu behar izan, orduan, eta oso adi egon zara, Orduan, hori, gure sentimenturik hurbilena
eta hori, postu zaitez, 32 puntu ditugula badakizute. Bueno, orduan, ja gauza praktikoetarako, hau da, erakusgarri egon daitekeen elementu itxaren, urtaren dako dut. Ikusten da. Taula hau da, eskaini daiteken lanerako elementurik praktikoena. Orduan hemen, azalduta dituzue batetik printzipioz, implikazioa agertzen da lehenengo. Bueno, hemen alde txiki bat dago ikusiko dozuenez, hirugarren printzipiotik hasten gara. Aurreko ereduan, bat, bi, hiru ordenaren arabera egiten zen, eta errebisatutako ereduan implikazioa aurretik jarri da. Orduan, ikusten dozenez, hirugarren printzipio agertzen da hor, hirugarren printzipio horrekin lotutako jarraibideak dituzue lehenengo zutabean, eta deskribapena, eta gero printzipio bakoitzaren arabera implementazioa zelan egin daiteken, ze tresna edo ze bitarteko erabili daiteken komentatzen da. Bai, bueno, orduan, esteka hor daukazue, eta hor izango duzue, eta, euskeratuta dago, hau bai, eta erabilgarri izango duzue, gero behar bada, aztia badukagu, beste ariketatxo bat egingo dugu dokumentu honetan oinarrituta. Uste nire lankideek pasako dutzuela testu honen esteka, eta dana dela bere momentuan agertuko dugu esteka hori. Bueno, orduan, gauza praktiko hauetara pasatuta, edo ja gure irakasle, edo nahi badozue hizkuntza eragile bezala, jente bezala daukagun lanetara pasatuta. Ez ditut aipatuko tresna konkretuak, software konkretuak edo izen konkretuak. Momentu baten igual horra hartu zerbait, ninok ez ditut aipatuko. Dana dela, hemen aipamen bi bakarrik egingo ditut, bata instituzio bezala, ikastetxe bezala edo zuzendaritza talde bezala egin daiteken gauzatxo bat, proposamen bat, eta gero ja irakasle bezala eskuartean ditugun tresnak edo elementuak. Ikastetxea bezala gauza asko egin daiteke, seinaletikan bertan badakizue, agertu daiteke, ez bakarrik euskera edo gaztelania, agertu daiteke behar bada hirugarren hizkuntza da, ez dut ingelesa edo frantsesa edo alemania egiten bada. Eukileike presentzia bat ikastetxeko hizkuntzen mundu horrek, dano ditugu eremu kultural desberdinetatik, etorritako ikasleak eta familiak, horren horrek integratu lehik ez. Integratu lehik ez piktogramak eta seinaletika bereziak irudien bitartez edo elementu bizualen bitartez tokiak identifikatzeko edo informazioak emoteko. Integratu lehik ez berdin itzuen irisgarritasunerako elementuak eta bar. Mila gauza. Baina hemen ikastetxetan askotan egiten ditugu dokumentuak publikoak direnak, komunitate osoari zabaldu beharrekoak, eta normalen izaten dira nahiko totxo lodiak, eta gure dokumentuak askotan dauken usaina da boletinarenak, izan daiteke askotan boletin ofiziala direla, eta ez gure artean partekatu beharreko informazio iturri batzuk. Hemen oso interesgarria da irakurketa errezaren planteamentua. Ezagun izango duzue, eta badakite ikastetxe asko eta profesional asko mundu honetan sartuta zauziela eta askotan ikastaroak eta eginda. Bueno, hemen badaukago talde bat eta elkarte bat, Euskal Herrian,
hor dakozue informazioa. Eta, hau nondi datorren, irisgarritasun unibertsalaren printzipio horretatik. Orduan, batez ere sorrera, beste gauza batzutan ez, arkitekturan eta diseinuan izan dugun moduan, 60aren hamarkadan, aurreko mendean, Europako iparraldeko herrietan asko indartu zen joera hau. Mende honen hasieran implementatu eginda eta nahi baduzu dokumentuetan eta jarribidetan gehiago sistematizatu da. Eta hildo batzuk eta lan hildo batzuk baditugu gure artean eta euskararentzako, berarentzako ere egokitzapenak ere baditugu. Orduan, gure aia, gure rofa, edo gure hezkuntz proiektuak, edo gure proiektu digitala esaterako egiten dugunean, batetik egon daiteke dokumentu ofiziala, baina benetan lanerako eta zabaltzeko behar dugun dokumentua beste bat izan behar da. Eta dokumentu horretan, irisgarritasun hori ziurtatu egin badugu. Irakasleok bat izaten dugu askotan hizkuntzaren irisgarritasun hori, ez bakarrik irakasleontzako, gurasoek, ikasleek edo kanpoko edonok, testuetan sarrera eukideian ziurtatu egin behar dugu. Orduan hor, badagoz pauta batzuk, ortografia aldekoak, gramatika aldekoak, lexiko aldetik egin beharreko egokitzapenak, edo estilo aldetik, irudiak, tipografia bera, koloreak, eta abar. Orduan, gauza hauek, hemen ez dagoz momentu honetan, baina euskeratuta eukiko dituzue ikastaroan egingo ditugun proposamenetan. Dana dela, hor sarean, badokazu informazioa gura beste. Gero, irakasle bezala. Hemen ere, interesen arabera, lanaren arabera, ikastetxearen arabera, ikasgaiaren arabera, eta ikaslearen beraren arabera, hamaikatxo gauza egin lehike, eta ez dut ustemen astirik eta dokagunik. Hemen, gauza bat aipatu nahi da bakarrik, idu hau, orain arte, aukera izan bada, edo joera moduan egon bada, edo geroa eta zehatzago agertzen da gure legedietan, arauetan, eta esaterako orain indarrean jarriko dan LOMLOE horrek ekarriko dan kurrikulumean, bereziki izen eta abizenarekin markatuko da iduren kontzeptu hau gure kurrikulumean, edo guken daiguzan, antolatu daiguzan ikasteko egoeretan, materialetan, unitatetan, eta abar. Orduan, ez da ja momentu honetan printzipio unibertsaletan, edo UNESCOren mailan, edo nazio batuen mailan geratzen diran baieztapen bat. Momentu honetan, legez ere eta arauz ere, gugandik geroak hurbilago dagoen betekizun bada. Orduan hemen dakat kritika bat. Antonio Márquez erreferente bat izan daiteke halako gaietan ere, beste asko dagozan bezala. Eta hemen dago azken kurrikulumaren edo legearen arabera kritika bat. Gauza positibotzat hartzen da aipamen hori, baina bera dino beti da gutxi, ezta? No se ha alcanzado a comprender el valor absoluto del DUA como un modelo de trabajo centrado en un currículum para todos. Hori behar da, eguneko eguna izango da, bide luze bada, baina bide honetan, ibilbide honetan kokatzea da helburua. Hau orain, aste batzuk edo agertu zen guztu momentu honetan desagertu egin dela gainera sartitik, baina hor ikusi daizuen ere, batzuntzako oso gutxi dira gauzak, beste batzutzako asko, baina ona da hau beti eukitea hemen buruan, hemen behan, eta beti eukitea nahi hori edo amaituko ez den lan hori, baina beti eukitea hor eragile bezala. Orduan, Antonio Márquez ekarri du bide batez aitortzeko bere lana
eta bera baino beto egin ezin eikenez, hau da eskaintzen dutzuena. Hemen ikusten duzuenez, halako errobera, gauza biribil bat dago, eta ordua banaketaren arabera zehaztuta dituzue tresna asko. Eta gainera, zerrenda hau, badakizu askotan aplikazioak eta berehala zaharkituta geratzen direla, oraintsu gaurkotutakoa da. Orduan, banan ez naiz pasatuko honetara, azaltzera, baina, hemen daukazue bere blogaren sarrera honetan daukazue ja mundu bat. Hemen esaterako, irekiten badozue, PDF baten eta kalidade handiz daukazue esparru bakoitzerako berak proposatzen dituen tresnak eta aplikazioak eta ez hori bakarrik, gero bakoitzetantzako, esaterako visual thinking, ikusten duzue. Klik egin eta gure zarea da, sorpresa, visual thinkiren gaineko materiala ditugu edo erreferentziko lan batzuk edo bastakit komutador digital, bastakit zer den, ireki eta hemen doko aplikazio bat. Orduan, ez da bakarrik aipatu egiten dituela, baizik eta estekatu egiten ditu eta ja tresneria konkretuak eta aplikazio konkretuak eskaintzen ditu. Orduan ikusten duzu bai representazio mailan, bai ekintza eta espresioaren mailan, eta baita apur bat konpromesu hori edo lantzeko esparru horretan erabilileik izan aplikazioak, tresnak eta hainbat dituzu hor zehaztuta. Orduan, uste dut onuragarri izango litzakela ere euskarara ekartea, albadu ahaleginduko gara egiten, baimenak eskatu ditugu, eta ja hortik zer datorren. Honekin batera, gaur beste taulatxo bat daukazue, oso interesgarria, eta esparru bakoitza lotuta daukazue aplikazioarekin, eta gainera aholku edo informazio berezi batzuekin. Orduan hau ere oso praktikoa eta oso baliagarria da. Eta, baditu beste hainbat tresna, blog sarrera honetan bakarrik. Orduan, hor daukazue eta zehatzago edukiko duzue gainera zerean, gure Moodleko esparru horretan, eta laginduko gara gainera alba dugu euskarara ekartzen. Eta hemen beste, nik ez daite eztabaida edo zalantza bat izan daiteke, askotan hartzen ditugu, arrisku batzuk edo egiten ditugu postura batzuk irakasle bezala, esaterako proiektuetan oinarritutako irakaskuntza, ezta. Egokia ote da hori, askotan ez dakit, oztopo batzuk edo behar izan batzuk dituen ikaslearentzako egokia, eta da zurrunbilo horren barruan sartzea ikaslea eta benetan hori dua ereduaren arabera positiboa da edo ez. Hor badaukazue beste jakitun bat, Koral Elizondo, eta hor daukazue bere aipamena. Argi eta garbi eta argi ikusten da gainera, duaren alde egindaren taldeetan eta eragileetan, proiektuetan oinarritutako irakaskuntzaren postura egite hau, aposta egite hau, argia da. Orduan, ABP horrek edo POI horrek dakartzan berezko bari horteko zenez, kontestualizazio ezagutza eragiteko, ikasle egitza emateko, produktuak aurkeztuz jende artean interakzio izateko,
era horretako aukera emoteaz aparte, eta ikasketa burua sakonarekin lotutako elementuekin aparte, bete-betean lantzen ditu, basaterako motivazioa. Orduan, lehenengo jarrai bidean, hor bete egiten dira eskakizun horrek. Edo azken produktuaren eskakizun horretan, 8. jarrai bidean, lotuta dago espresioarekin eta komunikazioarekin. Edo, ebaluazio errubrikenekin lotuta dagoenez, 3. Jarraibiderekin dago lotuta, erregulazioarekin, ikasleak bere ikasketekin egin beharreko erregulazioarekin. Eta talde lanaren konzeptu horrek, edo nahi baduzue ikuspegi kooperatibo edo kolaboratibo horrek ere, bete-betean hartzen ditu jarraibideen 2. eta 3. puntua. Elkarlana eta autorregulazioa ere, edo talde regulazioa ere. Orduan, ez dira, bata bestan kontra dagozan ikuspegiak edo joerak kontrara. Honetan jakitun direnak, aitortzen dabe edo aholkatzen dabe, eredu honen aldeko aposta egin behar dugula, postura egin behar dugula, eta bide arteza dela esaten dabe, zuzena dela. Bueno, orduan, hau esperimentu txiki bat izango da, eta oso ondo, harrituta nago, oso ondo joan da orain arte makinatxoa, beste proposamen bada. Hor, taula daukazue, egokitzapenen taula, edo pauten arabera egin leikesan egokitzapenen taula, uste dut nire lankidea jarriko dabela txatean esteka, eta 3 talde egingo ditugu. Bat izango da talde berdea, konpromisoarena, beste izango da talde morea, errepresentazioarena, eta beste izango da ekintza eta espresioarena. Zelan taldekatuko gara? Izena bokalez daukagunok eta deitura bokalez sartuko gara talde berdean. Izena kontsonantez daukagunok hasiera eta lehenengo deituraren hasiera kontsonantez daukaguna errepresentazioaren taldean sartuko gara. Eta nahaste daukaguna kontsonantea eta bokalea gure izen abizenetan talde urdinean sartuko gara. Orduan, proposamena ez da oso sakona, oso azalekoa da, eta, baina, ja burtsuan martxan jartzeko gure burua eta gure behatzak, gure atzamarrak. Pentsatu proposamena egin dugula, eta barrio proposatu. Proposatutako film zatietan ageri diren gizarteko portaera eta jarrera sexistei buruzko, azalpenezko eta argudiozko testua idaztea, banaka, gero ikastaldearen blogean sartzeko. Hau da, atasa bat, proposatzen dan jarduera bat edo atasa bat. Komplikatu egon daiteke edo landuta, baina pentsatu era honetara proposatzen dugula. Ikusi dugunarekin eta taularen laguntzarekin edo momentuan bururatzen jatzu esan gauzekin, jarri zuen ustez atasa honi egin lekiozan gehiketak edo hobekuntzak konpromisoa lantzeko, errepresentazioa lantzeko eta ekintza eta espresioa lantzeko. Mantendu nahi baduzu taldekatzea ondo eta bestela espresio libre izan daitela, baina hona izango ditzera bat esparru guztietako elementuak gauzatzea. Orduan, bidea badakizue, slido.com, 5-9-9-9-2-1, 5-9-9-9-2-1, eta hasi proposamena botatzen, egingo ditugu pare bat minutu, ia guganaino batzuk egiliko zarie materiala jartzen, baina gogoratu alde badagoela. Orduan, hasiko dugu ariketa eta laster eta egin behar dugu. Ia zerbait heltzen dan, hemen testu librea da, egin zuen proposamenak, hartu esparru desberdinak, eta ez da oso modu estuan egin behar. Ez da osetan egin modu estuen proposamena badituzue, bota.
Bueno, ez da zer gertatzen den, ez da heltzen, aurrera egingo dugu. Bueno, bai, hasi dira hemen gauza. Bale, bitu. Film labur bat sortu ikusitako jarrerari burlate ematen. Bueno, hemen Sublimeko zuzentzaileak. Fotopalabra dinamika egingo nuke. Zondo. Ia beste proposamenen bat. Bideo, irakurketa, roleplaying, marrazkia. Bueno, hemen ikusten dudanez, ja du ikastaro eginda daukazu edan, hau lotza. Baliabide personal gehiago, eskatzen ditut hori egiteko. Bueno, beste ikastalde baten aurrean, hau azaldu, azpitituluak erabiltzea, bai, hizkuntza ezberdinetan egin daiteke gainera. Bueno, orain datorra rapala da, tenaz ari denak irakurtzeko, eguneroko egoerak esparrutan zeilkatu, lan etxe bizitza harremanak eta adibideak eman. Ataz argiago adieraztean menpeko zaldirik gabe, bai. Parkatu ezin ditudanak irakurri, hausnarketa, autakritika, ikusetako filmean agertutako roleplay egitea eta hausnartzea, kontzeptuen odei egitea, bai, oso. Bueno, eskerrik asko, sentitzen dut horre diferitu indapur bat eta dirudienez ja eten egin badot eta baina benetan mi esker, dana dala jarraitu, hor hartuko ditugu eta zuen burua jarriz eukiko dozuen proposamena Moodle ikastaroan egiteko idonetatik dator. Eskerrik asko benetan, aurrera egingo dugu sentitzen dut, Bueno, ordan amaitzeko asteburu honetan egondan zera bat, jardunaldi bat edo kongresu bat Kanarietan, eta nik izan nahiko unkitu nau persona batek, eta bideotxo batekin amaitu gura nuke, minuto bi eskaz dira, ia zelan daukagun teknologia, eta ia ondo entzuten dan, eta ondo ikusten dozuen. Ser capaces de romper. Romper la barrera de un alumno, de una alumna a través de la tecnología nos permite llegar a determinadas capacidades y potencialidades de nuestro alumnado que de otra forma no hubiéramos conseguido. Abrirles una ventana a la participación, a la gestión activa del mundo que les rodea. De nada me sirve tener un dispositivo, tener un ordenador de última generación si no podemos identificar realmente si mi alumno tiene la capacidad o no de utilizarlo. Por ello, se ha dotado un centro de software especializado que permiten a través de juegos ir entrenando y evaluando cuáles son las capacidades del alumnado, qué necesita en cada momento para poder establecer el dispositivo que conviene ir aumentando dificultades para darle necesidades. Es importante que entiendan algo fundamental, que cuando se da el off y apagamos el dispositivo, dejamos de repente incomunicadas a esas personas. El que no sepamos usarlo o no lo usemos porque no vino la logopeda, porque no vino la docente del grupo, que es la que normalmente nos hace los tableros, estamos haciendo unos a esa persona que no tiene manera ninguna de comunicarse con nosotros. Dejamos incomunicada a nuestro alumnado. Y la importancia de que todo el contexto del alumnado que hace uso de esa tecnología aprenda su funcionamiento, que se traslade de igual forma a la familia. Por eso es tan importante establecer puentes entre la escuela y la familia, formales también, para que realmente podamos utilizarlos en todos los entornos posibles. ¿Todo esto por qué lo hacemos? Bueno, pues por algo muy básico, es que una educación de calidad implica garantizar la equidad y la excelencia, ofreciendo a cada persona el tipo de atención que realmente precisa. Bueno, honekin amaituko dugu, Ez gaitezen izan off irakasleak, baizik eta on irakasleak. Eta besterik ez, uste dut orain arratere tartea dela, bihotzez eskerrik asko,
Zalantza asko ditugu batez ere teknikoak eta eskerrik asko hemen inguruan ditudan lankide guztiei. Eta besterik ezean ikastaroan berriro elkar ikusi arte, edo nahi duzuenean. Orduan, arrate uste dut, etorriko da orain, atasa eta beste hainbat gauza azaltzeko. Kaixo, egun on berriz ere. Espero dut oraingoan ja martxan egotea eta azalpen argiak emon ahal izatea. Orain hasteko, hilabete honetarako eta hiru gaiaren inguruan proposatzen dizuegun atasa azaltzen saiatuko naiz. Atasak 3 aukera ematen ditu burutzeko. Ez dira 3ak egin behar. 3 aukera daude eta 3 horietatik bat aukeratu behar da entregatzeko. Gustatuko litzaiguke atasa zuek eskolan hilabete honetan zehar ero aurretik egindako ariketa baten gainean egitea. Ez ibiltzea ez erasmatzen atasa hau egiteko baizik eta zuen eguneko jardunean erabili izan duzuen ariketaren bat moldatzea 3 ikuspegitik. Norbait espaldin badago gelan eta espaldin badauka ariketak egiteko aukera ikasleekin, orduan bai simulazio bat egin dezake, aukeratu ariketa bat eta hori moldatu. Baina benetan denentzat erabilgarria eta aberasgarria izan ahal izateko ikastaro hau, saiatu behar gara eguneroko gauza horiek gainean lan egiten. Igual ez dira izango ezer espektakularra, baina dira gure jarduna eta horrek lagunduko digute gauzak hobetzen, hortan zentratzen bagara. Atasa egiteko proposatzen zaizuen lehenengo aukera da hartu hilabete honetan egindako ariketatxo bat eta audio bat sortu hori martxan jartzea ero gelan egitea errazteko. Batez ere ulermenezko zailtasunak ero sensoriala duten zerbait ikasleei. Hartu ariketa hori, grabatu lagungarri izango zaien audio bat eta gero zuen portfolioan gehitu eta horren esteka jarri ikastaroaren horrian. Badakit galdera asko daudela ikastaroaren inguruan izena eman, pixkat berandutxuago pasatuko gara horretara, saiatuko gara. Orain, atasan zentratuko naiz. Bigarren aukera, berdina, hartu ariketa bat egin duzuena, baino kasu honetan ikus entzumenezko baliabide batekin errestuko diagu lana ikasleei. Beste mota bateko beharra duten ikasleei lagunduko diegu honekin. Orduan, bideo bat egin, atasa horretan, ariketa horretan egin behar dutena, azalduz, edo bestelan, plataforman bertan ikusiko dituzuen aplikazioren bat erabilita. Bai, lehenengoa audio bat, lehenengo aukera, bigarren aukera ikus-entzumenezko baliabide bat sortzea ariketa hobetzeko. Hori aukeratzen baduzue, berriro ere, zuen portfolioan igo, eta gero esteka partekatu formazio plataforman. Eta hirugarrena eta azkena, izango litzateke irakurketa errezaren printzipioen arabera, ariketa baten enuntziatua moldatzea. Printzipio guzti horiek eta eman beharreko pausoak, aurkituko dituzue plataforman ere. Hau aukeratu ezkero, horiek ikusi eta moldatu. Eta gero, zuen moldaketa hori, zuen portafolioan igo eta partekatu esteka. Hau da, 3 aukera. Hartu gelan egiten den ariketa bat, ero egin duzuena, ero egingo duzuena, eta ero audio baten bitartez, ero irakurketa errezaren bitartez, edo bideo baten bitartez, errestu ikasle batzuk ariketa hori egin ahal izatea. Hori da hilabete honetako proposamena. Eta orain, badakizue, hilean behin egiten dugula, proposatzen dizuegula gai bat eta gai horrekin lotutako web mintegi bat.
Hurrengo hilean, urtarrilaren 12an bilduko gera berriz modu sinkronikoan, bai goizeko 9:30, bai arratsaldeko 5:00, eta Make Irigoyen izango da hizlaria eta ziber bizikidetzaren inguruan hitz egingo digu. Gogoratu modu sinkronikoan parte hartzen baldin baduzuela gurekin interakzionatzeko modua, ezta, txataren bitartez. Baina ez dela derrigorrezkoa holan parte hartzea. Bideo guzti hauek ere plataforman edukiko dituzue ikusgai ekainaren 3 arte. Ekainaren 3 arte atazak emango dugu epea hori da epea, atazak betetzeko, eta ikastaroa irekita egongo da ordura arte. Eta orduan zuen martxan, onduen datorkizuen unean, badaukazue horiek ikustea. Bai? Ziberbizikidetza, esan dudan bezena, Make Irigoyenek emango du. Eta, orain, bagoaz, nahiko galdera egon dira honen inguruan, Moodlearen inguruan arituko gara orain. Nola eman izena, zuetariko batzuk ikusi dugu ja, izena eman duzuela ikastaroan eta erregistratu zaretela. Orduan, badago martxan Moodle plataforma bat eta Moodle gune izenekoa eta horren barruan aurkituko duzue ikastaro hau. Bai? Irakasleen kompetentzia digitala izena dauka eta bertan egin ahal izango dituzue ariketa. Berritzegune nagusia.eus/digiprest web horrian, gaur askok erabiliko zenutena gure web mintegian sartzeko, bekaldera baldin bazoazea bi lotura aurkituko dituzue. Biak erabili behar dituzue. Moodle gunean alta eman gabe ero erregistratu gabe baldin bazaudete, lehenengo egin beharreko gauza da, lehenengo botoi hori sakatu eta eramango gaitu horrelako horri batetara. Eta Moodle gunean erregistratuko zarete. Beharrezkoa da Moodle gunean erregistratzea ikastaroan matrikula egin ahal izateko. Bai? Lehenengo Moodle gunean sartuko gara, erregistratuko gara, eta gero berriro bueltatuko gara atzera, eta joango gara bigarren link horretara, bigarren estakara. Eta hor, hemendik, automatrikula burutu ahal izango duzue. Matrikulatuko zareteia ikastaroan. Eta horrela, egin ahal izango duzue, edukiko duzue, akzesoa partekatuko ditugun baliabide guztietara, eta gainera burutu ahal izango dituzue atazak. Hori da gure ikastaronen logoa pixkat eta irudia, eta nun dagoen. Behin ikastaroaren barruan, lehenengo gauza aurkituko duzuena horriaren goikaldean, izango da pixkat ikastaroaren inguruko informazio orokorra. Informazio orokorra. Zeintzuk diran honen helburuak, nola funtzionatuko duen ikastaroak berak, eta gainera edukiko dituzue alde batetik albisteak atal bat, nun berriak, ikastaroaren inguruan sortzen diren berriak joango garan jartzen, eta arazoa konpontzeko foro bat. Informazio horretan, adierazita dagoen bezala, ikastaro hau dago diseinatuta pixkat, bakoitzak bere autoebaluazioa egiteko eta aurrera pausoak ematen joateko bere lanarekin. Orduan, horretaz gain, esan genuen ere, eta gure helburuetariko bat, ikastaro hauekin eta hasi dugun prozesu honekin, da gure arteko sare profesional bat osatzea. Eta pauso polita izan daiteke sare hori formatzen hasteko eta danon artean elkarlanean hasteko, arazoa konpontzeko foro horretan parte hartzea. Arazo bat dugunean horri idatzi dezakegu eta ea denon artean lortzen dugun arazoa konpontzen laguntzea. Ez gara zertan hemen gaudenok izan behar, zuetariko edozein izan daiteke arazo hori konpontzen laguntzen diona beste kide batei. Gaur bat izango da galdetzen duena eta hurrengoan beste bat erantzuna ematen duena. Ez da gertatzen ezer. Horrek lagunduko baitigu saretzen, ero horrela uste dugu guk behintzat. Guzti horiek gero aurkituko duzu ere, tresna ezberdinak, erabili daitezken tresna ezberdinetara lotura, bakoitza zertako balio duen eta olakoekin laguntze aldera.
Eta pixkat berago, moduloak. Moduloak irekiko dira web mintegiak egin ahala. Pixkat web mintegi bakoitzaren pixkat lehenago, benetan, saiatuko gara. Hurrengoan bai. Eta moduloak behin irekita, bukaerar arte geldituko dira irekita. Ez duzu arazorik izango, edozein momentutan sartu eta lana egiteko bertan. Moduloen egitura aurrekoan azaldu genuen, aurre ebaluazio bat, gero web mintegia, geldituko da hor grabatuta, behian materiala geldituko da, aurkezpena erabilitakoa, ze gaur arazoak izan dituzue batzuk ondo irakurri ahal izateko diapositibetan agertzen ziren letrak eta, gero lasai hortxe ukiko duzue, nahi duzuen bezala, nahi duzuenean ikusteko eta lasaiago begiratzeko eta zer hobean. Gero, atazaren azalpena eta gainera tokian unigo behar duzuen zuen linka. Eta kontrol zerrenda bat ere aurkituko duzue atazarekin batera. Zertarako ikusteko pixkat, zuek egindako lan horrek betetzen dituen bete beharrekoak, hori erabili daiteke ere gida bezala lana egiterakoan, ez? Jakiteko guk entregatzen dutugun ataza hori, horrek kalitatezko estandar batzuk betetzen dituela. Gure bidean lagunduko diogu. Eta azkenik, beste galderatxo bat, beste galdetegi bat, normalean izango dena lehengoan berdina, ikusteko ze aurrerapen egin dugun bidean, eta norbaitek gaiaren inguruan informazio gehiago eduki nahi badu, ero sakondu nahi badu, informazio osagarria ere. Eta orain, galderak pentsatzeko eta pixkat deskantzatzeko ere tartetxo bat utziko dugu, 5 minutu, eta berriz egongo gara zuekin. Untxarte. Gaigean. Lehenengoa Asierrek erantzungo du. Bai, galdera izan da, non aurkitu aldan aurkeztu den aplikazio desberdinen gurpil hori. Hori batetik kontuan hartu Moodleen sartzen zarienok, horrekiko dozuela esteka eta zuzenean sartuko zarie toki horretan. Dala, modu errazean aurkituko duzue interneten. Web helbidea da antonioamarquez.com antonioamarquez.com. Hor ikusiko duzuenez bere bloga da, si es por el maestro, eta hor la rueda del DUA, recursos para derribar. Orduan, erreferentzia egokina da antoniomarquez.com, nahi baduzue jarri rueda del DUA, eta ia bilaketa horrekin errez konpontzen zarien. Jarriko ditugu dana gala estekak, zuen ikastaroan Moodleen eta bere alda sartuko zarien bertan. Beste galdera bada, ni batzuetan galduzen bat sentitzen naz, eta ikastaro honetako guztia dikun edurekin ia zelan lotzen dan, galdetzen izan da beste galdera bat. Gogoratu hasierako gozokiaren irudi horretan, gogoratu ditugula alboetan elementu bi, eta erdigunean daukagu irakaslearen lanarekin lotutako esparrua, kolore desberdinetan. Kolore morean, fijatzen basarie, kolore morea dago lotuta ikasleak ahalduntzeko elementuekin edo kompetentziarekin. Orduan, gozoki horretan da kolore morea, eta da ikasleak ahalduntzeko esparrua. Hori da behin, DIFCON-PEDU ereduaren arabera,
hemen garatzea eskatzen dana, eta hiru eredua bete-betean dago lotuta irisgarritasunarekin, inklusioarekin, eta ikusi ditugun elementuekin. Orduan da, ikasleak ahaldundu, edo ikasleak ahalduntzeko elementuen esparrua. Beste galdera bat, ikusmen urritasuna dugun lankidetzan nahiko zela da diapoak jarraitzea. Bai, ez da bape hiru zale izan gorko aurkezpena. Gogoratu aurretik beste eredu bat egon zela, egokitu egin behar izan dugu pantaila, eta egin gelditu dira egokitzapenarekin testuak oso beteta eta pantaila txikiagoa da. Orduan hori gure errua da, nire errua da, hurrengo saioetan konponduko dugu hau eta bai, irisgarriago egingo dugu, ez bakarrik urritasuna dokan jendearentzako, orokorrean jende guztierentzako irisgarriago izan diten. Ahaleginduko gara ikusiaz asko txikartu dela lan egiteko daukagun esparrua, elementu bisual gehiago sartzen eta hitz gutxiago hartzen. Bueno, bai. Eta orain, hemendik aurrera galdera gehienak ikastaroarekin zerikusia dute, saiatuko naiz erantzun bat ematen. Aurkezpenetako materiala bai egongo da eskuragarri, Moodlearen barruan, bideoa jartzen den tokiaren justo azpian, hurrengo atala izango da, erabili den aurkezpena. Eta aurkezpen horretan erabili diren lotura guztiak eta bertan egongo dira, aurkezpenean bertan. Orduan eskuragarri izango duzue. Ordezkoak apuntatu zaitezkete, noski baietz, irakaskuntza publikoan zaudeten ordezkoak apuntatu zaitezkete eta ikastaroa burutu. Gero, zertifikazioa eskatzeko unean, egon beharko zarete lanean, ez ikastetxe horretan, beste ikastetxe hor barrean bazaudete ere berdin jasoko duzue. Bai gomendatzen dizuegu izena ematerakoan irakasle.eus edo zuek pertsonala duzuen korreo elektroniko bat erabiltzea. Ez erabiltzea orain momentuan zaudeten ikastetxeko korreo korporatiboa. Ze hor bai egon daitezke gero arazoak. Orduan, egin behar duzuena da zuen korreo pertsonal batekin irakasle.eus korreoarekin, ze hori zuekin doa zentro batetik bestera, izena eman eta alta eman Moodlegunean. Vale. Matrikulatzeko epea egongo da irekita. Matrikulatzeko epea egongo da irekita bukaerar arte, ekainan 3 arte. Bitarte horretan nahi duzuen momentuan eman dezakezue izena arazorik gabe. Bale, hemen beste hau oso interesgarria da, galdera hau. Portafolio publiko bat egin behar dela dago jasota eta batzuk norbaitek adierazten du berak lehenengoa tasa ez duela publiko egin nahi. Beste aukera bat, guk gomendatzen dizuegun aukera da, zuek portafolio hori sortzen duzue, baina ariketa entregatzerakoan ematen duzuen link hori, guri bidaltzen diguzuen link hori izan daiteke portafolioarena bakarrik lotura dutenak ikus dezakete. Eta horrela, Moodlean igotzen duzuen horrekin guk ikusi ahal izango genuke zuek egindako eta baieztatu ariketa burutu duzuela, baino beste inork ez luke ikusiko. Eta ez baduzue nahi, ez du zertan ikusi behar, hori ere horrela da. Ez du zertan ikusi behar, hori ere horrela da. Bueno, hemen iradokizun bada, edo, ez dakitalako baieztapen bada, ez da. Gaur egun erabiltzen ditugun tresnetatik asko ez dira irisgarriak, edo ez ditugun modu irisgarrian erabiltzen. Bai, eta gauza biak dira egia, batzutan behar ditugu tresnak edo egokitzapenak, horretarako daukagu ere, alako sare bat inguruan laguntzen gaituena, hezkuntza publikoan. Baina gero beste alde batetik dago erabiltzailearen edo irakaslearen ikuspegia, orduan irisgarritasun hori ere askotan topatu egin behar da, edo buruari eraginda askotan tresna digitalak eskaintzen dau
irisgarritasuna lantzeko modua. Ordan, planteamendu bezala edo gogoeta bezala, da bai, tresna asko dago, eta momentu honetan sistema operatiba bertan egin daiteke, begien bitarteko irakurketa, horretarako daukagu prest momentu honetan gure ordenagailuak. Ordan, irisgarritasuna egon badago, eta gero indartsua etorriko da. Baina, tresnak ezagutzeaz aparte, aplikazioak ezagutzeaz aparte, hori irakaslearen lana da, momentu honetan ikasle honek behar dagoen hori edo arazo hau konpontze bidean, zer egin daiteken edo daukadanarekin ze egokitzapen egin iken. Baina, gube, ez dugu, hausnarketa moduan, oso ondo dago. Bueno, horretaz gain, norbaitek adierazten du, plataforman bera badagoela ja alta emanda eta ezin duela ikastaroan matrikula egin. Bai, egin dezakezu. Behin plataforman sartzearenean zure erabiltzailearekin bertan agertzen zaizu ikastaroko lotura. Hor klikatu ezkero egin dezakezu matrikula. Baina horretarako logeatuta egon behar zara Moodle-gunean. Uste dut horrekin azaldu dudala. Eta gero, aurreko saioan ataza bai egin behar da. Dagoeneko ikusgai dago eta egiteko moduan dago, irekita dago. Egin behar da alde batetik portfolio digital bat sortu, tresna ezberdinekin, zuek aukeratzen duzuen tresnarekin, eta hori izango da gure lan kuadernoa ikastaro guztian zehar. Eta bestalde, Selfie for Teachers galdetegia erantzutea proposatzen zaizue, eta gero horren inguruan, lortutako emaitzen inguruan, hausnarketatxo bat egitea. Klikatzen duzunean konturatuko zarete, lehenengorria Selfie for Teachersera joateko, gazteleraz agertzen dela lehenengorria, eta gero klikatzerakoan inglesez etortzen dela galdetegia. Bueno, guk aproba egin dugu, eta bilatzaileak berak ematen duen aukerarekin, itzultzeko aukerarekin, euskerara egiten duen itzulpena ona da, erabil daiteke horrekin. Orduan badago aukera horrela egiteko. Bestelan itxaro beharko genuke guztiz euskeratuta egon arte. Zuek ikusi zer datorkizuen hobeto. Eta horrek izango liake lehenengo zatiko bi atazak. Bueno, bi atazak ez, bat da pixkat baliabidea prestatu, gero gure ibilbidea ordenatuta jasotzeko, eta bestea izango zen ataza bera. Bai? Selfie for Teachers galdetegia pixkat autoevaluazio moduan betetzea. Eta, bueno, aurrekoan ere, eta oraingoan ere, hizkuntzaren inguruko galderak plazaratu dizkiguzue. Web mintegi hauek euskeraz izango dira, eta Moodlean egongo den informazio guztia euskeraz izango da. Norbaitek nahiagoko balu, gero emaitza gazteleraz idaztea, zailtasun handia daukalako, ez dakit gaur egun ja irakaskuntzan jende asko gelditzen da, baina bueno, izan daiteke. Nahiago badu gazteleraz entregatzea, bere ataza hori gazteleraz entregatzeko, baina baliabide guztiak eta web mintegiak eta euskera hutsean izango dira. Eta momentuz ematen du ez dugula galdera gehiago. Orduan, gero arte. Bai, eskerrik asko guztiei eta hurrengo batera arte. Onak izan. Hori.
Kaixo, berriz ere hemen gaude, zuen galderei erantzunenteko asmotan, bota duzuen lehena Hasierrentza da. Bai, bueno, eta lehenik eta behin eskerrik asko, ikusi du jente ugari ari garela, ez dakit nizuen etxeko txokotxoetan berotzen edo euria botala, baina postekoa da hemen tarte honekin, zuok lagun izatea. Bueno, lehenengo galdera dago lotuta irakurketa errezarekin. Eta erreferentzia batzuk nahi ditu norbaitek. Egon lasai, hor irakurketa errezari begira badago taula bat, egin liteke esan gauzekin, eta baditugu baita erreferentziazko dokumentu batzuk. Tamalez gehienak gaztelaniaz ditugu, horrek zuzenean sartuko ditugu eta gero eskura ditugun elementu batzuk euskaratuta izango dituzue. Baina ariketa hori egiteko eta irakurketa errezaren ariketa oso interesgarria da, izango duzu behin taula bat, arrazoitua edo, eta egokitzapenak egiteko behin-behineko jarraibidekin. Orduan egon lasai. Hori guztia Moodleen, sartu Moodleen, eta ez berehala, baina hemendik eta lasterrera ja, ikusiko duzue agertu egingo dela Moodleen. Eta berdin, beste galdera bat izan da, nola lortuko ditugun dokumentu hauek, Moodle da abiapuntua. Moodleen batetik eukiko duzue oraintxe egin dugun aurkezpena estekekin, estekatuta PDF batean, orduan PDF horretan ja eukiko dituzue ate asko irekita, eta gero ja elementu espezifiko batzuk eukiko duzue informazio osagarrian, eta tasarako behar dituzuen behin-behineko referentziak ere eskuragarri izango dituzue. Egon lasai, Moodle da hemendik aurrera, zuon bideratzeko tresna edo esan egun ingurunea, orduan orain ezagutzen ez poduzu ingurune hori alegin apur bat ezagutzen, hasi sartzen, trasteatzen, eta han eukiko dozu beharreko guztia. Eta ez padozu aurkitzen, foroetara jo eta informatu. Zuen beharren berri eman guri. Bai, bueno, adierazi dugun bezala, lehen adierazi dugun bezala, badago dagoeneko Moodleen sartzeko aukera, lehen aipatutako pausotxo horiek jarraituta. Ez dago inongo arazorik. Eta horrek esan nahi du, dagoeneko irekita dagoela izena emateko epea. Dagoeneko irekita dago. Eta lehen esan dudan bezala, ez da itxiko. Ekainaren 3 arte, beste norbait animatuko balitzaztera, otsailean bada, orain adibidez, 3 hilabete bukaera da, eta badakigu irakaslea gara, eta nola ibiltzen garen ez da. Bueno, behin marabunta haue pasatuta norbait animatuko balitz, ero berandutxuago, ez dago inongo arazorik izena emateko, zueri onduen datorkizuen momentuan. Eta behin Moodlean sartu zaretenean, Moodle hau edozeinendako egongo da irekita. Irakaskuntza publikoko irakasle guztiek eman ahal izango dute izena eta burutu ikastaroa. Bai, beste galderak erantzuteko, bai dago gauza bat. Imaginatu irakasle ordezkoak zaretela eta aurten ikastetxe batean zaudetela eta ez dakizue momentu honetan eta ez dakizue gero ze ikastetxetan egongo zareten. Mesedez, Moodlean izena ematen duzuenean, bi aukera dituzue. Bat, zuen korreo pertsonal batekin egitea, edo bi irakasle.eus korreoarekin egitea. Irakasle.eus zuena delako eta zuekin doalako ikastetxe batetik bestera. Egiten baduzue eskola bateko kontu korporatibo batekin, eskola saldatzean ez duzue sarbidea izango. Orduan, gogoratu garrantzitsua dela norberaren kontu batekin egitea. Ondo personala, ero bestela irakasle.euseko kontuarekin. Hori erantzun dut, ezta? Ez dagolako ikaslerik ez badute egite, ikaslerik ez eukitzeak ez du esan nahi ikastaroa ezin dela burutu. Guk proposatzen dizuegu, atazak ikasleekin egiten dituzuen gauzen gainean egitea, zueri lana erresteko eta gainera ikusteko benetan
gure ustez baliagarria dela proposatzen ari garen hori, eta zuentzako baliagarria izan daitekela zuen egunerokoan. Baina norbaitek ez baldin baditu ikasleak momentu honetan, ez dago inongo arazorik, ariketa adibidez kasu honetan asmatzeko, edo beste nonbaitetik hartzeko, edo aurretik egindako bat berrerabiltzeko eta horren gainean burutzeko ataza hau. Ez dago inongo arazorik. Gure proposamena da, benetan egiten den, gelan egingo duzuen zerbaiten gainean aritzea, baina bakarrik erabilgarria izeteko, besterik gabe. Hori da. Bale, eta ikastetxetik 3 pertsona bakarrik apuntatzen baldin bagara. Gero hori noizki, zuek behin Moodlean sartzen zaretenean, aurko baliabideak partekatu ditzakezue, erakutsi aldiezue gainontzeko klaustrokideei, baliteke bat animatzea horrela parte hartzera ere bai, erabili dezakezue eta erakutsi aldiezue, klaustro osoak eman dezake izena, ero pertsona bakar klaustro batean, baina bai, partekatu dezakezue zuen klaustrokideekin hemen egiten dena. Inongo arazo gabe. Ikastaro hau, publikoa da, erakunde publiko batek eragindakoa eta materiala da gu Creative Commons gara. Ikasketa partekatuta egiten da, halan ikasten dugu. Orduan, noski, erabilgarri dituzuela, nahi dozuen ingurutan, hemen egiten diren proposamenak. Eta zenbat eta gehiago zabaldu, gure helburuari begira, hobetu, ezta? Vale. Eta azkeneko galdera ere dago lotuta klasea ematen ez duzuen honen inguruan, ikustu dut argituta gelditu dela hori. Bai gustatuko litzaidake naizta ez zuek galdetu ez, goizean irten da galdera hori eta argi izateko aurreko web mintegia izan zenean, lehenengo modulorako proposatu genizuen Selfie for Teachers erantzutea eta emaitzen inguruko hausnarketatxo bat egitea. Esan genizuen Selfie for Teachers ingelesez bakarrik zegoela. Bueno, eta horrela dago. Baina, plataforma, Moodlean gehitu dugu bideotxo bat, erakusteko nola klik egiten duzuenean Selfie for Teachers horretan, lehenengo gazteleraz agertzen da, horri bat, eta gero, barrura sartzen zaretenean erregistratzera galdetegia burutzeko, ez da, autoebaluazio hori burutzeko, inglesez bihurtzen da. Baina, goian, Google Translate tresna agertzen zaizue eta ematen dizue aukera berehala euskeratzeko. Egin dugu froga eta euskeratzen duen testu hori ulergarria da eta ez dago gaizki benetan. Orduan, nahi baduzue hasi, posible duzue horrela egitea. Eta gure partetik, hau izan da dena. Eskerrik asko horregoteagatik eta espero dugu interesgarria izana gaurko hitzaldia eta, pixkat honek balio izatea den hori bidea erresteko lanean hasten garenean. Bai, eskerrik asko zueri, eskerrik asko gure laguntzaileei, zunan zaten da agur eta hurrengora arte, agur eta hurrengora arte. Bueno, ikasi edo, ezta? Hori, besarkada hundi bat eta ondo jarraituguna.